Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Itzulia hasi da, etapa amaitu ere bai, eta etapa ostean egunero bezala nola ez dio zuek? Eta gaur hasi eta 5 egunez, badakizue, hementxe izango garela, itzuliaren ondoren, ea etapa edarredarrak ikuste ditugun, Egia da, politak ikusiko ditugu. Aizue, gaur astelena da, astelenak harri forma izango balu, ze izango litzateke, Borobila hotel litzateke, Borobila berba asteburua, ez da? Bai, asteburua izango litzateke Borobila eta koparen forma, ez da? Eta astelena? Zilindroa, ez, baldarra. Arri baldarra, baldar xamarra askotan bai, ez da? Beno, jaso ezagun denok elkarrekin astelena bizkarrera eta aurrera, Bai, gaur gauean harri herri saioa ETV baten finalerako txartela lortu duten 4 harri jasotzaile eta aurkezle bat izango ditugu, gaur hemen gurekin, azken jasoaldirantz. Eta Eusko Ikaskuntzaren ohorezko musika saria jaso berri duen artista Xiberutarra ere hementxe gure ondoan izango dugu. Xiru jaialdiari buruz galdetuko diogu eta baita bere disko berriari buruz, ere? Biba! Michel Etxekopar! Buah! Haze artista, Oso ondo esan duzu, buah! Artista ondia, artista ondia. Horrela egon gara, bere zuzeneko musika emankizunari begira eta zoragarria izango. Zoragarria. Eta gurea ere, bai. Momentuz bertsoa, berak ere badaki bertxotan? Badaki, bere ere bertsolari improvisatzailea undia da. Alaxe egingo du gaur eta guk ere bai. Hasiko naiz, nie? Bai. Harri herrin hartuko altzenuke parte. Bola botako nuke ia zerur arte. Kontuz puskatu gabe Jupiter ta Marte. Nere bola planeta izango litzake. Harri herri jarriko diogu izena. Eta norri izango da zapaltzen lehena. Igual lur errekondo, igual perurena. Gure buruan dago harri handiena. Bai, baina hala ere, eguraldira arte, denok elkarrekin, goazen astelenarekin bibago. Eta bibazue! Harri herri azken jasoaldirantz. Datorren astelenean izango da harri herri saioaren finala eta gaur erabakiko da dena aurreko asteko protagonistekin errepasoa egingo dugu. Zelai taldeburu dutela Liernik eta Garazik finalerako txartela lortu dute dagoeneko bat zilindroarekin. Eta bestea bolarekin harri jasotzaile benetan bikainak eta handiak dira. Gurekin dira Lierni Osa eta Garazi Arruti. Kaixo. Arratsaldeon. Lierni eta Garazi, zorionak, ez da? Finalan zaudete. Eskerrik asko. Pozik, gustora egindako lanarekin, Lierni? Pozik, gehi espero nun, hobeto itia ustetak atela berez, baina pozik, behintzat klasifikatu gehaz, oso pozik. Horretarako dago finala, ez da? Hobeto egiteko, ez da? Hori da. Garazi, zuk ere gehiago espero zenuen edo pozik? Pozik klasifikatu garelako, baina bai, nik ere bai gehiago espero nuen azkenean, nik uste dut danak jarri ginela oso orduri, eta, bueno, sentsazio horrekin geratu ginen, baina pozik. Lierni, zure kasuan, 63 kiloko zilindroarekin aritu zinen, gogorra? Proba gogorra izan zen? Bai, gogorra entzitzaiten, ze azkenean 3 minutu zia, baina dana eman behar nu, ze txapelketa hor bukatzen edetzat, 3 minutuak dana ematia azkenean segundua gehitzeko ekipuai, orduan bai gogorra izan zen, osea, espremiu nahi nun, da, bueno, bai. Gainera zure aurkariak izugarrizko marka egin zuen, Bai, ja presio puntu horrekin hasi nintzen, ze Patriziak 31 altzaldin zitun, eta esaten nun, bueno, 30 harritei duten, da, bueno, azkenean urduritasunakin etzian atea, baina, bai. 27 aldiz jaso zenuen, gehiago espero zenuen beraz? Bai, 30 espero nituen. Txian entrenatzen 30 ateatze zian da, baina azkenean txilitua jo eta esnatzeako junintzen zaiten denbora. Garazi, 50 kiloko bolarekin zu. Bai. Zer moduz, gogorra da? Bueno, gogorra, azkenean lan laburra da, minuto bateko lana, orduan alik eta azkarren egin behar nuen.
Pisu aldetik manejatzen dut, pisua, baina bai egia da azkenean ni olaiaren aldean gitxe hau egingo nuen, ez? Hori banekien, ez? Eta benukan ja presio hori pizkat burua, baina bueno, ondo. Zuk zenbat aldiz jaso zenuen, 11 uste dut? 11, bai. 11 aldiz, ezta? Bai. Gustora geratu zenean 11 jaso aldi horiekin? Ez, nik espero nuen bat hobi gehiago egitea, baina bueno, bai egia da, azkenean urduritasun horrekin, eta ez nuela igual erritma oso ondo hasieratik hartu, azkenean 12. justo esan sartu, baina bai. Lierni eta Garazi zergatik, zuek zilindroa eta bola. Ze ezaugarri dituzue, zuk esate baterako Lierni zilindroa altxatzeko? Nik uste, errestasun gehiagoak atela zilindroakin, gero aukeratu genuen bai Garazi bolan, pentatroi munduan ibiltzealako eta bolakin ibiltzeialako ere bai, eta argi zeon errektangularra karmelek erabili bertzulaz, beak erabiltzeu errexena, orduan hola erabaki genuen bai. Eta zure kasuan, zergatik zuk bola, Garazi? Niretzako errezena zan, azkenean ni ohituta nago 63 kiloko bola altzatzean, eta bueno, nahiko asekilea zan niretzate 50 kilorekin ibiltzea, eta azkenean hobeto, ohituta nago bola erabiltzera, nik beste harriak ez ditute iainez ikutzen. Bueno, eta gero etorri zen harri baldarra, besteak beste, zer irituzte izuen harri baldarra? Oso polita. Bai? Ni gaina harri baldarrak izan pia gustatzea, eta orduan gogoak ingeun nintzen, probatu nun pare, karmelek ezin basuna altza ni sartzeko, eta oso polita irituzitza egiten, gogoak ingeun nintzen egia esan da. Azkenean Karmelek erakustaldia eman zuen, ez da, Garazi? Bai, kristona, nik banekien, berak emango zuela erakustaldia, baino, bai, egia esan, eske Karmele, kriston kirolaria da. Iruen artean orduan, Lierni, talde indartsua osatzen duzue? Nik uste baietz, bai. Azkenean, segundu gutxio ingen ditun beste ekipua baino, segundu gutxi batzuk zian, baino gutxio, eta, euneko konfiatzen nik uste Karmeletan, eta genekin oso ondo ingo zuela lana, eta pixkat berez utzi genuen. Gainera, Karmele aritu zen harri baldarrarekin, eta beste taldean Udane Ostolazek egin zuen lan hori, ezta? Okerrez palima gaude? Olaiak. Olaiak egin zuen. Eta zer moduz ikusi zenuten? Pena izan zen, ze aurrenengo altzatzea lortu zuen, ze harri baldarrakin igual hasiera kostatzea trukua hartzia edola, eta gero pena izan zen kruzau zitzaiola eta ezin izan zula ikusi zen altzatzeko kapazia zela, ez? Baina, urduritasuna eta presioa. Ondo hastea importante izaten da, ez da gaizki hasten balima zara gero komeriak, ez da, jarraitzeko. Bai, hori da. Hasieran ja txarra baldin bada, horrek gero buruari bueltak ematen dizkiozu eta... Bueno, eta Udane zenuten, aurkarien taldean baita ere, aipatu dugu Udane gazteena, denetan gazteena, zer moz ikusi zenuten Udane? Oso ondo. Kriston lan aintzun, bai, oso ondo. Bai, azkenean beak gutxi pixatzeu eta harri pixutxoa 88 kilokin ibili izan eta oso lan hona intzun. Harria handia ikusten zen, bere aldean, Bai. Eta zuen talde buru ere handia da, Zelai, benetan entrenatzaile bikaina. Zer ikasi duzu berarekin, Garazi? Zelairekin, nik daramat ja bolarekin igual urte edo, eta zelairekin beste egunean ikasi nituen mugimendu berriak, bola txikianekin aritzeko. Bai, orain arte konturatu barik, eta beste egunean jasan zizkidan lau parega bat gauza lan, eta arrazoia daukazu, eta bai. Eta aldean abaritu duzu? Bai. Bai, holako detaile txikitxo batzuk, eta oinarte ez dit inork ezer esan. Eta gero, animatzen zuen asko, eta aldi berean lasaitu gero ere bai bukatzerakoan. Bai, hor presioa kudeatzea ere garrantzitsua izaten delako. Zuk ere, Lierni, zerbait berri ikasi duzu Garazik bezala? Nei asko lagundu dit beha oso lasaia dela, eta lasaitasun hori transmititzeula askotan. Ze, klaro, entrenatzaia oso urduria danean, adioz, neria dan bezala, urduritasun hori zuri bai transmititu iteizu, ez? Eta zela ikin gustatu zait hori lasaitasun asko transmititzeula, eta hori falta zita egun igual gehiago ezagutzia, inoiz ez genuen bateain plazan entrenatzen ez ezer da. Hor ikusta ere bai finalean, bai pixkat ezagutze gehala, hobeto ibili ginala. Galdetu ere egiten zizun gainera, ez da ondo zoaz, ondo zaude, arnasa ondo, eta lagun ona, ez da? Bai, oso ondo. Gaur izango da bigarren finalerdia, Garazi. Zer moz ikusi dituzu aurkariak? Fuerteak, oso gogorrak, bai.
bai gogoak ditut, ikusteko gaur gauekoa, bai. Ba, ez da, gaur gauean, erabakiko delako zein izango den finala, zuekin jokatuko duen beste taldea, ez da? Hori da. Eta indartsuak ikusten dituzue arerioak. Bai, bi taldeak dira oso indartsuak, orduan bato bestia pasan ikuste finala gogorra izatea. Eta finalera begira, zuek zuen burua, nola ikusten duzu, Garazi? Ba, bueno, ondo, egia esan, nik uste dut jara lehenengo finalerdea ikusita, ba, uste dute lan polita egin genuela eta gainera lehena eguneko nerbi horiek ere bai kenduta, hobeto ere bai egin dezakegula. Eta, bueno, arerioak ere bai ikusi beharko da, eta bakarri gure lan, azkenean haurek ere bai zelan egiten duten, eta arerioak gogorrak dira. Hori gaur gauean izango da, gaurko Harri-Herri saioan erabakiko da zuekin finala jokatuko duen beste taldean hori izango den. Gainontzean, Harri-Herri saioan, Lierni, gustora sentitu zarete saioan bertan, zergatik erabaki duzue parte hartzea adibidez? Ni pertsonalki oso gustatu zait pila bat taldean izatea. Azkenean, harri jasotzen munduan askotan bakarrik zaude plazan, eta Garazi eta Karmelekin apoio pila bat sentibet, pila gustatu zait ekipoan izatea. Eta bestelare bai desberdina izan da ez, ez ginen plaza baten, iaia plato baten ginen. Fokuak, desberdina, oso desberdina izan da, nahi asko gustatu zait. Zeukan nolako ring baten, nolako itxura bat, ez? Bai. Garazi, zuk zalantzarek izan zenuen, baiezkoa emateko orduan? Bueno, egia esan oso azkar pasatu zen, orduan niri esan ziaten da, fetxa hauetan eta hauetan zu libre zaudetan, bueno, bai, egingo dugu txapelketa bat, tal, eta, bueno, esan zian zelaik izango zala 50 kiloko bolarekin, esan nuen, bueno, bale, ondo, prestatu dezaket, ondo, igual pisu gehiago izango balitz, niretzako ja, apur bat, ja, txartau, ja, entrenatu beharko nuke askoz gehiago, ez, baina, bueno. Gu badaukagu beste harri jasotzaile lagun bat Gasteizko plazatik astero gurekin sartzen dena. Asier Maia, arratsaldeon, Harri-Herri, harri jasotzaileen inguruan eta benetan oso erronka polita telebistan astelenero ikusten ari garena, ze iruditzen zaizu zuri horrelako telebista saioak egitea? Arituko naiz igual bola borobilakin, bola bat egiten duen gorputzakin pixkat eta bueno, iruditzen zait, beira, hasiko naiz beste toki batetik. Atzo ikusi nuen pilota finala, eta bakit itxusia emateula, baina pilota finalan aurkezpenean egin zuten alako aurkezpen Amerikarra, hola, boxeolaria bezala eta hola, ez? Eta honekin gertaliteke gauza bera, esan nahi dut, beste zerbait eskaini behar diogu jendeari eta beste era bateko produktua saldu, produktua saldu behar baldin badugu, produktua berritu egin behar dugu, eta bide berriak topatu behar ditugu, helarazteko herri kirolak ere gure gazteei eta gure ezagutzen ez duten jendeai, ez? Iruditzen zait programak lagun dezakela horretan, ez? Gaina emakumeak, beti ikusi ditugu, denbora luzean ikusi ditugu, hori, gizontxo potenteak hor plaza erdian, harria jasotzen eta emateu, bueno, besteik etze hola, ez? Eta bada hola, ikusten da, biztan dago, bada hola, ez? Orduan, gustatzen zait batez ere lagun dezakelako hori, folkloretikan ateratzeko, ez? Kirolariak, goi mailako kirolariak, eta bestela bihurtzen baldin badugu bakarrik herri kirolak folklore, arriskua dago beste kultura batzuekin gertatu dana, ez? Atzerritarrentzako saioak antolatu, etor daitezela ona ikustea, eta ja. Eta sakonean badago beste kultura, tradizio, ohitura, herri kirolen atzean badago beste asko, beste gai asko horratzean. Eta hori landu behar ditugu, eta hemen daukagu bi eredu zoragarri, nola, lor daiteken hori ere, eta gainera programa berri batean produktua saldu, beraz, ondo. Asier Maia, berehala izango gara berriz ere zurekin, baina orain beste bi laguni esan behar diegu sartzeko. Asier Maiak mutilak aipatu ditu, eta mutiletan Joseba Ostolazaren Etxauri taldeak egin zuen aurrera. Paulok, Imanolek, Aimarrek eta Jokinek lan bikaina egin zuten hasi eta bukatu, eta gurekin dira bi taldekide, Imanol Royo eta Aimar Galarraga. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon.
Imanol eta Aimar, zuentzat finalerdikoa nolako esperientzia izan zen? Eharra ez, ni oso guztua behar nintzen bintzat, eta nire taldeak lan oso nahi intzun, eta ustez nik nire txeko lanak initun, hasi que oso guztua buka honunik. Bai, oso polita, azkenen zan beste erabateko txapelketa bat, eta, bueno, oso polita. Imanol, zure kasuan zu kopa harriarekin aritu zinen, ezta? Bai, 125 kopa. Eta, zer moduz, gogorra izan zen proba hori? Nei abixau zinean txapelketa ontako kopaenekan ibilita, orduan, ziera pixka gogorra izan zen, ez? Ikasi egin behar izan duzu? Bai, harri hori ibili behar izan dut asko, eta, bueno, hasieran gogorra, baina geho ja disfruta bindet, ez? Harri hori ona da, eta, bueno, nik guztokoak atuntzat. Baina gero, amorratuta gelditu omen zinen, emaitzarekin. Etxean pentsauta 20 baino gehi oitia, 20 gorako danak onak ziela, eta azkenengo segundu erdi bat falta zitzaiten, 21 jasotzeko, eta ez zan posible izan da. Bai. 21 hori bidean geratu zen, ezta? Bai. Eta horrek askotan min egiten du, ezta? Bai. Gainean izan duzu, baina ez da zenbatzen. Bai. Aimar, zuk zer diozu zure lanarekin, gustora gelditu zinen? Bai, ni oso gustora. Azkenen kubikoa da bastante gaizki ematen naizen harri bat, eta demostratu nahi nun, posible zala numero polit bat itia. Eta Joseak esan zian numerua bete nun, hasi que oso gustora. Gogorra, egin zitzaizun proba? Zor ustu egingo zareten noski, ezta? Bai, azkenen guk genuen lan hori itia bakarrik. Ze gero bagenekin harri baldarra zenek erabiliko zuen, orduan altzan segundu gehiena pilatu nahi genituen gure taldiantzat. Eta zuen kasuan harri baldarra nork eraman zuen bizkarrera? Jokin izmendik, harri baldarraken oso ondo ibiltzea, eta uste denun idealena beha salateatzia, eta ala izan zen bai. Bueno, talde lanari buruz ari gara, azken finean izketan, eta esaten dugun bezala, harri jasotzen ez da hainoikoa talde lanean aritzea. Ze irutu zaizu esperientzia hau, Aimar? Oso polita. Azkenen eskola ezberdinak, gure kasun, 3 ginen eskola berdinekoak, baina Paulokin lan hain berritzan genuen, eta gero gutaz aparte bestek izan dira kapitainak berrik izan dira, orduan ez autu ite dituzu bintzat beste eskolako jendiare. Eta, zuretzat ere esperientzia ona izan da, Imanol, taldean aritzea? Bai, niretzako, azkenean, banakaitezunean, zuk zure buruei jartzen duzun hainbeste presio horire banatu bezala itea, ez? Bakoitzak bere lan aiteko, bere lan hain berdu, baina danak batea, batik gaizkitea eta bestiai eguna hobeto ateatzea zaio, bintzat konpensatzeko aukera egotea, ez? Eta orduan, lasaixio zela. Aimar, harri herri moduko saio bat telebistaz ikusi alizatea, zer iruditzen zaizu zuri? Oso polita. Nire ustez, produktu oso polita gelditu da, eta ezautze ez duen, herri kirola ezautze ez duen jendiantzak gore erakargarria izan leike. Bai, askotan ohituta gaude asteburutan horrelako emankizunak ikusten, kasu honetan astelen gauetan emankizun hau eskaintzak zure ustez horrek mesede egingo dio, harri jasotzailetzari, Imanol? Nire ustez bai, hain jende asko da pesa mundutik handa etortzen, da duda txiki hori dakan jendeak, etorri o ez etorri, nik uste animauko ala, eta bultza desela izango ala. Bueno, bada gazteak erakartzeko modu bat ere agian? Bai. Gaztia edo ez hain gaztia baita. Indarreko kirola gustatzen zaionak probatzeko behintzat. Gero segin nahi duneoz, hori beak erabakiko, baina behintzat probatzeko erakargarri jarri da behintzat. Zer modu zuek zuen talde buruarekin? Zuen entrenatzailearekin, ostolazarekin, Imanol? Ondo, guztua. Etxian neukitzen relojero izatea, eta nik egin gustatzen egitena beha relojero izela, eta seguridadia emate ditena da, orduan ni oso guztua. Saio honetan, Aimar, zerbait berria ikasi duzu berekin? Bueno, talde lana. Azkenen talde lan hori nola kudeatzen ikasi deu. Naiz zuk fallatu adiez jasoaldi bat gutxigo bestiak pixkat gehixo egin da edo hori ondo etorri da. Eta Josebakin beste konfiantza bat hartzezu baita. Aimar, zuk esperientzia pixka bat daukazu, veteranoen taldean sartu berko zaitugu. Imanol, zu hasi berria, ez da? Gaztea? Bai, hasi berria, oraindik 2 urte ez ditutin argi jautzen da. Eta zer moduzko hasiera izaten ari da zuretzat?
Nire ustez ona, nik gustu hain naiz da ilusioekin, hasi que. Hasi berria da ja finalean. Bai, Bueno, asko laguntze horrek taldean izaten, ez? Bakit hasi berri bateko lata hola ezin dula final baten sartu, orduan taldean izatianak ona horieka. Eta gaur gauean erabakiko da finala zuen aurka nork jokatuko duen, ze talde izango den hori, nola ikusten dituzu, Aimar, beste taldekideak? Bi talde gogorra daude eta oso detaile gutxigatik erabakiko ala irutzi zait. oso gutxigatik erabakiko dela. Eta zuek zuen burua finalean nola ikusten duzu, Imanol? Nik nire burua finalean, nervioso, ez? Akats batek aldizu txapela kendu, orduan ekipo danak oso nibelduta daude, orduan ez dakigu zerrek aldigun irabazi o galtzia aukera eman. Halakoetan xetasun asko daudelako eta edozer gauza gertatu daitekelako, eta dena dira garrantzitsuak, ez da, Aimar? Bai, harri jasotzen nahi danen lezio txiki bat, edo fallo txiki bat, edo zeinek izan lehike eta hori fallo handi izan lehike. Lierni Garazi, zuek nola ikusi dituzue Imanol eta Aimar eta taldekideak? Oso ondo, azkenean ekipo oso fuertia da. Eta, bueno, egia da, Imanolek esan duen bezala, talde danak oso berdinduta daude, orduan, zaila da, baina oso ekipo fuertia iruditzen eta behaiena. Zu ere hasi berri xamarra zaitugu, ez da, Lierni? Behar Imanolen bai. paretxu, ez da? Bi urte ez ditut ingoen dikan, hasi que Eta zer modu zare, eta zu ere finalean, Bai, azkenean taldean izatiak asko laguntzeu, finalea iristeko eta. Eta zuek zer moduz ikusi dituzue gure bikote hau eta beren laguna? Ondo. Bai, oso ondo. Azkenen, bakiu Karmele zen nolako harri jasotzailea dan, eta azkenen da hori, segunduk akumulatzia, eta segundu pilatze baldin badituzu gero Karmelek inin berdu, baina segundu asko pilatu ezkeo erresago da harri baldarri jasoaldi gehiago matia. Formatua polita da gainera, ez da, Imanol? Bereik lanean ari direnean zuek ere begira zaudete hortxe eserita, eta... Bai, ez, azkenean bakoitza bere taldekideak eta lagunak alditu animau, eta dana itzean esatezun gauzea dana ituitea, eta argautzen eiziala edo bankioan zaudela, kiston komunikazio bezala. Harri saioak aurkezleak eta elkarrizketatzaileak ere baditu, besteak beste Juan Aleborguru, Iñaki Perurena eta Ane Muruamendiaraz, hoietako bat sartuko da elkarrizketatzailea da. Bera, Ane Muruamendiaraz. Kaixo, Ane. Arratsaldeon, Ane. Ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, zu aritzen zara mikrofonoa sartzen bati eta besteari, ez da? Ane, zer moduzko esperientzia izaten ari da zuretzat? Oso polita, aberazgarria. Kirola barnetik ikasteko eta ezagutzeko beste modu bat. Bai, lehian dabiltzan bitartean, aurretik gero zu ibiltzen zara harri jasotzaileen emozioak, sentsazioak eta biltzen. Bai, etengabe eta nik uste dut hori izan dela aberazgarriena. Eurak ikuste aurretik nola zeuden, tentsioa somatzen zelako, batez ere urduritasun hori. Gero, lehiaren ostean, espero zutena egin ote duten, edo ez, eta beraiekin hori partekatzean nik uste dut oso polita izan dela. Formatua berritzailea dela esango dugu, azalduko diguzu nola den txapelketa hau, zein diren arauak eta zer den gertatzen dena bertan? Bai, 4 talde ditugu, bai emakumezkoetan eta gizonezkoetan. Emakumezkoen taldeak 3 pertsonek osatzen dituzte, gizonezkoenak 4koak dira, eta bakoitzak harri bana dauka. Eta harri horrekin lehiatzen dira, elkarren aurka, taldeak elkarren aurka, eta denbora tarte jakin batean. Altzaldi gehien ematen dizkionak denbora tarte horretan, bere taldearentzako esango dugu denbora pilatzen duela. Eta bukaeran, aipatu zuen harri baldarra dago, harri baldar horrentzako zenbat eta denbora gehiago eduki, orduan eta jasoaldi gehiago egiteko aukera dago, eta hortxe dago gakoa. Hane, zer da saio honetatik gehien harritu zaituena edo arreta deitu dizuna? Arreta deitu didana, euren arteko giroa, asko gustatu zait. Ona delako? Ona delako, oso ona delako. Eta esan nuke askok duten sasoia, indarra eta pasioa, kirolarekiko duten pasioa.
Eta polita izan zen, Arribaldarra aipatu da hemen, polita izan zen, nola aukeratu zuten Arribaldarra, ezta? Nola joan ziren Zumaiara, ezta? Zumaiako ondartza inguruan, infernuben horribili ziren, eta ze polita izan zen momentu hori, ezta? Bakoitzak berea zein izango zen aukeratzearena. Hori da, zeren oso zaila da inoiz altxagabeko harri bat, joan eta bat edo beste aukeratzea, eta horra ditu lanetan aritu ziren, azkenean akordio batera heldu ziren ikusi genituen da, eskoak ematen, eta beste anekdota polit bat, eurak lehen aldiz Abadiñora sartu zirenean, antxegen neuzkan Arribaldarrak, eta inork ezin zuen ikutu, ez altza, hortaz, zeuden, maila hauek izango baliran bezala, bueltaka, eta elkaren gora, elkaren begira, eta nik esaten nuen. Bueno, baina begiratze utxarekin jakingo alduten nola altxatu da. Batzuk, ez dakite, ordula ordenetik gora, egon zirenan, bueltaka eta bueltaka. Bai, zuek ere bai, begira-begiraretu zineten? Bai. Bai, ez da? Azkenian pixkat ezagutzezu harria kanpotik ez, eta ze tarte askan heltzeko, eta ze ez, eta hor bentaja o pista bintzat hartzezu. Bai, ez da, Aimar, zuk ere Igeldoko Arribaldarrarekin esperientzia pixka badukazu, eta kasu honetan, begiratzen zaionean zer pentsatzen da? Nik hortik helduko nioke, edo hemendik, edo... Bai, edo seguntze zorbaldata jasotzen baita, erabatea, bestea, nik hortik helduko nioke, hola, detaile txikik. Liernezuk aukera bazen nuen, agian Arribaldarra jasotzeko, ja begiratuta bakarria topatu zenion trukoa, esango dugu? Bai, zela ekin egon nintzen behiratzen pixkat, zealdetaka jarri, azkenean gero tripai pegauta errexu izateko altzatzeko, eta bai pixkat ingenun gure ideia. Eta pasaren astelenean, Ane, saioa estrenatu zenean, zu nola zeunden? Lasai zeunden, ala urduritasun puntu batekin? Ni urduritasun puntu batekin egoen, batez ere gogotxun egoelako ikusteko puzle hori nola osatu genuen. Grabaketa ordu luzeak izan ziren, baina gogoan nuen produktua ikusteko amaierako produktua zein izan zen. Beti izaten da kezka gero jendeari gustatuko ote zaion, ez zaion, zer etorri zaizu? Orokorrean oso feedback ona. Jendeari asko gustatu zaio formatu berritzaile hau, taldeka lan egite hori, eurak ere azpimarratu dutena, eta jendeari gustatu zaio. Eta zuen ingurukoei, Garazi, gustatu zaie? Bai, jendeak esan dit, txapelketa bat izateko engantzatuta egon naiz. Bai, orokorrean, eta baditu lagun asko azkenean, ikusten dutela, igual, herrikirolak nik esaten dielako, jarri TV bat orain. Eta bai, gustatu zitzaien. Bai, ze badauka, ez da, badauzka ezaugarri politiak gustatzeko bizia da, erritmoa dauka, lekua berak ere grazia dauka, ez da? Bai, horra azkenen ez da txapelketa osoik tarten elkarrizketak, norbean iritzi zea horiek esartzen dira, da orduan horrek erakargarri dugu. Ane, orain gontan harri jasotzaileekin aritu zarete, besteren batean beste ideiaren bat badukazue, aizkorak edo ez dakit? Ideia badaude, baina oraindik lapikoan utziko ditugu, eta sukaldatu behar dira pixkat, eta ikusiko dugu, ea honek ere baduen jarraipen bat baduen. Bueno, esan dezakeguna da gaur gauean bigarren finalerdia izango dela herri saioan ETV baten, zer aurreratu dezakegu, zer ikusiko dugu bertan? Lehia ikusiko dugu, Harri eskolen inguruko hainbat historio ere ezagutuko ditugu, baina nik esan nuke lehia bizi-bizia. Hemen inork ez du galdu nahi. Inork ez zuen galdu nahi eta hori nabari zen. Guztiek finalean izan nahi zuten eta hori polita izan zen. Ane, gaur gauean Harri herriren bigarren finalerdian eta bihar bide batez Samamesen. Bai, hori da. Aste berezia dugu, ez da? Harri jasotzen eta bihar Errekopako finalerdi hori izango dugu, beraz ez gara kexatuko gure saltxan, gustora. Zu beti kirolarekin gozatzen, ez da? Hori da zure saltxa? Bai, hori da. Hori da gustatzen zaizuna. Bueno, eta gure Gasteizkoak ere ez dakigu, kirolarekin gozatzeko edo saltxoari gustatzen ote zaion. Asier, ze iruditzen, hemen entzun ditugunak entzunda, gaur gauean bigarren finalerdi bat daukagu, eta Anek esan du, horrezu inor galdu nahi? Ez, interesgarria da, beak esan duna, batetik, eta nina, ikusi etena da, hoi, batetik lehia da hola, baina kiroltasun osoa ere, Eta gero, nik uste gaurko lehia ez gain, eta lehia seguru, lehia dagoenean beti engatxatu egiten dira, Lehia ez paleo, beti partidak ez balia bukatuko, edo honek ez baldin malu amaiera bat, aztergarria izango litzateke, orduan, muga bat izateak 3 minutu, 5 minutu, 6 minutu, horren beste altxaldi.
horrek ematen dio bizitazuna, eta horrek engantzatzeu. Baina bestetik gero ere, aukera daukagu, eta horregatik formatua da interesgarria, mundua barrutik ezagutzeko, hanek aipatu du moduan, elkarrizketak, ez dakit ez sentitu den, nola sentitu den, ez zailtasunik izan ditun, harri bakoitzaren ezaugarriak, eta kanpotikan ikuste duzunean, harri jasotzaile bat, eta harri bat, eta hor daukazu, eta ikuste duzu, altxatu egiten du, baina horren barruan dagoen guztia, eta horren misterioan atzean dagoen guztia, eskapatu egiten zaigu, oso adituak ez garen hori. Eta programak egiten digu, ematen digun aukera, hoxe da, ezagutzea barrutik, mundu hori, zailtasunak, pozak, penak, tristurak, lanak, zegogorra den, eta hori guztia eta pertsona daudenean atzean, horrek ematen du, erakartzen du. Azkenean ez da harria eta harri jasotzailea da, horren atzean dagoen guztia. Así que, eutxi eta zorte hon finaleako. Asier Maia, mila esker gurekin izatearen eta aste on-ona izan dezazula, eta laizter arte. Eta, Ane, zu kazetaria zaren ez, azkeneko hitza zure emango izugu, titular bat eskatuko izugu, gaur gauean jendeak harri-herri ikustezan. Zer esango dugu, titular bat? Nik edango nuke finalerako txartela edo trenari ez dio inorrek uko egin nahi. Ados. Ados. Gure titularra izango da gaur gauean, ETV baten, 10:00 harri-herri. Hori ere polita da, ezta? Gonbiapen bat izan dadila eta zaletu dadila jendea eta gozatu dezala Euskal Gizarteak harri jasotzailetzarekin. Eskerrik asko edo noi egiten ari zareten aleginagatik, eta zorte hon, Animo. Eskerrik asko. Mila esker. Eta gozen aurrera, gaur Zuberoatik datorkigu gonbidatua iparraldeko musika eta pastoralen aitabitxia ere badela esan daiteke. Michel Etxekopar, arratsaldeon. Arratsaldeon, zuei. Michel, elkarrizketarako izpide ditugu zure azken diskoa, Xiru jaialdia, zure azken pastorala eta jaso berri duzun saria. Ez da hobe izanen gai bakoitzarentzat programa berezi bat egitea, ez gaur denak sartzea? Zuek ikus, eresago da sari jasotzia harria baino, Horte mazu, Haizu, Michel, eta zuzeneko musika ere eskainiko diguzu, zure txuntxunarekin eta xirularekin. Ze joko duzu? Zer egingo diguzu? Zer abestuko diguzu? Egia erran joko dut ez dira nire hitzak, nire musika bai, Joseba Sarri-Jolandak idatzi zuen nunbait Elkanori buruz emanen dugun nano pastoralari buruz, idatzi zuen munduaren izena okerra zela lurra deitzen denean, itxaso gehiago badela lur baino, hori dut kantatuko. Bueno, entzun duzu, pastoral horri buruz gadetuko diogu, etxe eta buru diskoari buruz ere bai, sariari buruz ere bai, Xiru jaialdiari buruz ere bai, iragarkiak eta bere ala, Michel Etxekopar. Jalgia di dantzara, Euskara jalgia di dantzara. Arratsaldeon berriz ere hementxe gara eta gaur apirilak 3 efemeride bat botako dugu horrela botatzearen. Gaur 2 urte irabazizolako Realak Kopa. Hori ere esan beharra geneukan. Eta bihar beste 2 euskal taldeek pausotxo bat emango dute. Aurrera irabazteko bidean Atletikek eta Osasunak. Hori egia datagu bihar bertan San Mames inguruan izango gara zuzenean eskainiko dizuegu partiduaren aurretik gertatuko diren gauza interesgarri guztiak. Eta horietako bada adibidez talde bakoitzeko elastiko bana irabazi dezakezuela. Horretarako zer egin, zozketa batean parte hartu behar duzu. Animatu zuen taldea, bidali bideo txiki bat zuen talde animatuz Osasuna edo Atletik 600 lau bosei eta gero zozketa. Kamiseta bana, zuentzat. Eta bihar esango dugu norentzat den kamiseta bidali bideoak jasotzen ari gara, baina bidali bideo gehiago. Eta hori biharkoa, baina gaur hemen ditugu, ez dakit Atletik eta Osasuna diren, edo zer diren. Baina 2 euskaldun hemen ditugu. Marta Elvira eta Leire Martínez, arratsaldeon. Leirean zegoen, gueltak. Bai, horren bilen, bai, partiduarekin, ni Donostiarra eta Gasteizarra, baino erdina parra, ni ordu nornabil burua, karo. Norekin, bueno, hainikan ez dugu esango norekin. Beti esaten da, irabaz dezala oberera, olakoak esaten dira, bueno, a ber. Baina horre gongo gara, no? Gaur irabazlegu aterako gara gaurko gure gonbidatua, Zuberoako musika tradizionaleko erreferente handi bat delako, txirulari, artista, musikari, bertsolari, kantari, ari guztiak erantziko dizkiogu berari. Biba, Michel Etxekopar! Gainea, tresuna politxa. Baietz. Eskuak bete-bete. Bai, badu topari, hau zuretzako, zeren... Egia.
Maialenen anaia da bertan, eta uste bali, Maialen. Ikusi dugu, ikusi dugu. Eta niretzako txirula. Bai, zu makila. Nik ere txirula nahiago. Zuretako zuk erabil nahi zun eran. Vale, pues Maria, berdakinik, Eta bera hitz egingo dugu, bera hitz egingo dugu Xiru jaialdiari buruz, eta diskoari buruz ere bai, etxetaburu diskoari buruz ere bai. Michel, asteko dena den zorionak. Eusko Ikaskuntzaren Donibane Loizune saria, musika saria jaso duzulako. Zer esan nahi du sari horrek zuretzat? Ez dakit, harrapatu nahun zeren pentsatu bi gauza nor naiz olako sari bat izateko, eta gero 5 segundo beranteko nor naiz olako sari bat errefusatzeko. Todo izan nintzen, eta gainera bazen bi sari, eta nik manuen sari bat, eta Marina Beretxek jaso du gazten saria. Eta badu 7 urte orai elkarrekin ibiltzen gelela, Vivaldiren euskal bertsioak egiten, eta jaz egin genuen musika garaikideak, bena txuntxunarekin ere bai, eta biolin, eta orduan zahar eta berria lotura arrengura handia du, neska horrek, eta biziki maite dut. Beraz, sari ongi dago. Elkarrekin ari zen ginen kalakan, eta musikan ere bai sari jasotzien. Zeu galdetu duzu nor naiz ni horrelako sari bat jasotzeko, esango dizugu epaimaiaren arabera nor zaren zu. Ez zara, zure ibilbidean zehar musika eta kultura ezagutzen eta defendatzen egindako lanagatik saria jaso duen hori. Zuk zergatik hartu dituzu lan hauek guztiak zure bizkar gainean, Michel? Ez banituen bizkar gainera, eta bizkara harintziagatik egiten ditu alako zahar berien arteko dialektika hori nik uste. Hori erori nintzen tradizioa edo ohitura deitzen den handi hortan, ez peitakit zer den, txiki nintzanean, eta kantuz, eta xistukan, dantza ikasi, pastoralen geru 10 urteetan, eta gero txirula bat eskutan, eta makila ere bai, onduan. Eta bazpadere, azkora bainez. Eta gero etxaun iruri ezagutzeko xantza izan nuen, eta hor bai, zeren etxaun iruri etorri zen, adibidez, 16 urte hiltzen urtean, etortzen zen emazte emakume pastoral bat idatzia. Eskuak patriketan, sakoletan, kantu bat hauan. Eta nire nahiak erakaslea baitzen kantarintzako grabatzen. Ondoko larun batean etortzen zen, hitzak aldatu ziren, eta doinuare ba aldatu zen zer. Tradizioa deitzen den monolito hori orduan asma daiteke, sortu daiteke, eta berritu daiteke. Eta orduan ez dut sekulan hori besterik eta iken goguan nik uste. Eta orduan naturalki sortu ziren xirula, xoriak, eta nonbait laborategi txiki bat egiteko tradizioa ikusteko bide bat bezala, eta ez altxor sobera untsa bete bezala. Eta nork transmititu zizon zuri musikarekiko maitasuna? Txori izan. Txoria eta txorizo maiten dut, mena txoriak gehiago. Egiagan lehen biziko erakasliak hori izan ziren. Ze polita. Honek badu, bai, 200 urte beno gehiago. Hori lehenbiziko lezioniak amatxirekin, amainiekin. Eta gero atxatxarekin ere bai beste irabarneko jaurregian, beste erakasleak izan ziren biztan da hartzaiak, Osaba Pierra, hori Magalian, eta gero txilula ikasteko alaiki behar zen txilularei bat, eta Jean Copen irakaslea, eta beti horrela, oarkabez ikasi ditut uste dut gaizak, eta musika eskola batetan, edo nonbait indoor, inoiz sartu gabe hor. Benutzi gaituzu da. Bai, egia da, Michel. Erakasliak entzuten dituzu behar bada, entzun ditut erakasliak. Ardiak ere bai, zer ardizu beroko hartale bat da sinfonikoa bezala, mena Bilbokoa edo Donostiakoa ez bezala, mugikorra mendian. Hori ez dut ikusi guen sinfonikorik. Wow, bai. Txoriak aipat dituzu eta gu mozoloa bezala geratzen. Hori txorioa da. Mozoloak bezala geratzen gara disko honi begira, etxe eta buru.
Zer da etxetaburu? Zer dago disko honen barruan? Ni etxekopar eta bera Galtxetaburu, nire lagun mina Jean-Christian Galtxetaburu. Biekin bat egin duzu ez da? Hori etxetaburu, ez dakit, bururik guti, buru guti. Biak dira garrantzitsua. Etxe bana badugu, buru guti. Eta hortan, bakizu, COVID-en denboran ari ginen eta nonbait isil-isila bata edo bestian etxean. Eta 18 geren mentetik bertso zaharrak, 19 geren mentea, biztan da, bertso zaharrak ero bai, bena beti fantasiaz edo humore edo Sirian inguruko bertsoak dira. Eta etxaun barkosi izanen da, etxaun iruri, biztan da, Beñat Mardo, etxaun barkosi behin zaharrago zen bertsolari ez ezagun bat, bi kantu geratu dira, jaun barruko espalin, eta denek ezagutzen teguna, eta besterik ez da geratu, eta kantu hori ofizio bat bi bertsolarien artin, bera, Beñat Mardo eta bestiak, informazio gutiago da, eta orduan, hola seginean eta azkenean hola bi amairu kantuak grabatu, Xuberoko maneran, sohitako estudio txiki batean, mundial batean, eta ateratze konfidentziala egin dugu orai arte mena guai behantu egida. Inoiz ez da berandu. Hori da. Ez hori egia da. Lagun honez inguratua egin duzu diskoa, nor izan duzu inguruan? Disko hori Jean-Christian Galtxetaburu orduan hori lagun mina, zeren Ameika proiektu egin ditugu haikin, eta bat antzun ditugu harriatxo zaileak eta hola, eta lehenbiziko ikuskizunetaik elkarrekin egina Iñaki Peruren haikin, harria eta herria justutik. Duela, 25 urte sortu genuen, Xiru jaialdian, eta beti dialektika hori nula poetizatu gure mundua. Izan daiteke main hori, edo harria, edo herria, eta edo txoria bertan. Orduan, Jean-Christian Galtxetaburu bete bide lagun dut, ikusten baita, eta izan dut, eta izanen dut, agian luzaz. Bertso zaharrak aipatu dituzu, bertso berriak ere bai, berririk ere badago? Berririk ere bai, egia eran ezarri ditugu bertso berri batzu, egukitzapen batzu egin ditut, kantu batzu moldatu edo baziren Xantagatzin kantu bat, bazen frantsesez eta euskaraz, nik moldatu dut luzeago, benen 5 mintza iratan. Ez dut txalatzen zein diren, bena aur denboran entzun ditudan eta dituzuen behar bada 5 mintzaira. Michel, 10 urte pasatu dira zure lehen diskotik, gutxi gora bera, baina deia ba omen duzu urrengo diskorako ideia buruan. Ez da buruan fabrikan da egeran. Gaztelotu ze berri. Hori da. Informatua zaretez. Bai, Iduri hola. Gramatua dago da. Iduri luke goitzen zio platoan hola. Batzutan ere bai. Ez zijalatu. Hoi sekretu. Gaztelon ze berri da proiektu kutxun bat zeren duela 20 urte, duela sortu nintzanetik, Xiberon etxaun zaharra, etxaun barkoxe oso ospetsua dugu, zeren bere melodiak eta bere bizi madarikatua beti karreatzen dugu hemen. Hitzez eta hotzez eta musikaz. Eta omenaldi bat egin gineon barkoxen bertan, eta hor omenaldi benan 4 lagunen artean, Galtxetaburu betikoa, eta Domenika Rekalt, haiek izkibatu du idatzitu hitzak, hitz berriak, nunbait emetzi geren mendeko inguru giro sozial, moral, trinko, gogor hortan kokatzeko. Eta 4. lapurrak, Pierre Wisslerek, lapurtu ditu soinuak barkoxen bertan, eta hori nahazten dugu, alako nonbait antzerki ez da, kantali ez da ere, alako Frantzian, iparalean egaiten da kabaret, hemen badakit beste konotazio baduela, kabaret moduko zerbait, antzerki pixka bat, musika asko, bertsuak biztan da, eta soinuak ere bai, nonbait murgiltzeko, alako barkoxeko munduan, bena 19 geren mentian. Michel, lehen galdetu dizugunean ze jo beharrote duzun hemen zuzenean, aipatu diguzu, zuk sortutako pastoral horretako zerbait joko diguzula. Ketariatik mundura da hori, hori da, bai. Zer da pastoral hori? Pastoral hori da nano pastorala, nano da forma, eta behar bat amamen. Zer da, motzagoa delako nano pastorala? Motza, behar bat izanen da munduan izan den pastoralik txipiena. Bai. Haundiena behar bada egina izan da, bena oai txikitzen behiti haundiak ere bai,
Minimalista. Minimalista hori da. Zeren, 3 aktore dira, eta jokatzen dute Elkanoren bira osua, eta gertakarian dana bat, eta Magallanes, eta ez dakitzer. Baina 3 aktoreak dira oso zailduak, egiten nahiz eta gazte izan, kantari ederrak, eta nonbait gure Xiru eta Xiberoko xantierretan murgiluak direnak aspalditik sortzetik kasik. Maika Etxekopar, Beñat Larrori eta Itziri Hart. Ari izanak edo sujetak edo taula zuzendari eta tradizioa lantzen dugu eta lurra itzultzen dugu beltza delako eta maite dugulako. Hori da. Ba, Michel, nahi baldin baduzu hartzazu lekua? Gero segituko dugu. Gordetzen ditazu. Bai? Kontuz hori Haze erantzunkizuna, Maialen? Bai, Banoa? Bai, segi. Hartu lasai zure holtza. Hau da, plazerra gurea gaur hemen zuzenean izango dugulako. Saiatu bai, baino ez da berdina ateratzen, Maialen. Getariatik mundura pastoraleko zati txiki bat. Guzainduko dugu bitartean txoria. Haizeak sortu zuen txoria. Eta txoriak sortu zuen mundua. Eta munduaren izena okera da lurra, deitzen denian. Munduaren izena okerra da lurra deitzen denian, itxaso gehiago dago lur baino. Munduaren izena okerra da lurra deitzen denian, itxaso gehiago dago lur baino. Amak itxasoko beldurgarriez hitz egiten zidan eta itxasuan hildakoentzat egiten zituen otoiz gehiena. Bainan bere hitz gehienak egoiten zirenak, bainan bere hitzak egoiten ziren isilian, itxasuan malko bat gehiago. Munduaren izena okerra da lurra deitzen denian, itxaso gehiago dago lur baino. Zer polita. Eta arrazoi handia, Bai, lurraren izena itxasoa gehiago bada. Zergatik deitzen diogu lurra, ezta? Hori misterioa. Ez du ies egin? Ez, eta entzun dut pixka bat aizea, urduri zen, bena. Saiatu da, baino ez zaio zure igualatea. Trikimailua bada. Saiatu da. Bai, aizu Michel, ekarri diguzu Xiru jaialdiaren kartela eta hemen guk ere erakutsiko dugu. Beno, zeuk aipatu duzu, zenbat urte egiten hasi zinetela? 33. 33, eta aurten beste edizio berri bat. Bai, aurten apirilaren 7an, 8an eta 9an gotaine irabarnen izanen da. Aste saintuan aurretik egiten genuen, eta gero hasi ginean aste saintuan, zeren batetik aste lehena besta da, iparalen, eta horren eizen eraikitzeko anontza da. Eta oso gauza xarmagarri atxemaiten dut, gure publiko txikian, jaz eta itzinik urtetan, 7 herrialdetako publikoa bazen, nahiz eta txikia ezen, eta hori haundizki atxeman dut, eta atxemaiten dut, zeren euskaraz egiten ditugunean gauzak, normaltasunez, batzuk egalen dizute, bera, zergatik euskaraz ez dugu baimena. Maialen hor da, Xabi hor da, eta zer. Nula, inglesez mintzen gaitezke, ez. Eta horrek emaiten du ere bai dimentsione, numait plus bat. Bai, eta igandean Amets Arzalluz hemen dago egia da, berak esan du, hemen dago. Eta gero jartzen du, Bazkarian, jartzen du
non dago hori, hemen dago, bazkaria, lekun gainen hartzekoa, edo etxetik ekarri. Hori ere jartzen du. Pentsen du zer. Aukera guztiak. Aukera guztiak. Zeren eguraldi polita balin bada, jendeak belarrean txartzen da, eta lasai edo... Plan polita? Michel, gonbidatu gaitzazu. Esan zerbait konbentzitzeko jendea joan dadin xiru jaialdira? Eta zerbait entzun ez duzuena nahi baduzue ikusi eta entzun, etorri behar bada, eta telebistan ikusi ez dena nahi baduzu ikusi, nik salbu garai hemen dago, eta ez panonzue ikusi nahi, ostoi ez etorri. Michel, zuzara artista eta bera da Marta, bera da martista. Nien nahi bat ere artista, baina martista batzuekin beti egiten dugulako. Hori esan dezakegu ez da. Lasarte hori asagutzen aldezu. Bai. Michel, eta zeiru ditzen? Pasatzen naiz Tolosa joaitean, mena, gelitzen guti. Begira, leku ona da artista txikia bilatzeko. Landaberri ikastolan ibili gara, eta galdetu diegu zuri buruz, Michel. Txikitxokin ondo moldatzen zara. Bai, biztan da. Irakasle moduan ibilitakoa zarelako. Bai, ni naiz txikiena aurretan. Berreina pasatzen zain niri. Ikusi nahi ez atera zaigun. Nik uste agian aserretuko zara, hori egia da, Bai? Adiego, bai. Astiretako marlistak. Bat, bi, en! Michel Etxekopa! Kaixo, egunon! Begira ze polita. Rockero bat deskontrolekoa. Da oso fuerte eta aitatzen kotxean entzuten dut. Ematen du limoia jandu ala, Da oso fuerte. Zeri buruz ari gira gaur. Michel! Michel Etxekopalek. Michela dago, Zer oso bez, Michel, zer jandezu gaur? Zer bat ordu egin dezulo? Zer bat ordu egin dezulo? Zine bere lana? Musikaria. Jotzen du txirula. Txiruriruli! Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bueno, zein da Michel, hemen gazkatarrezko. Ze pasatzen abeina? Ondo altzaude? Bai, nahi dula enpixa. Oskurri! Ez, nahi du berak enpixa. Oskurri! Hau ala etxeko par jauna? Bai. Bai. Bai, ez, ez. Ez da? Ez. Vale, fuera. Bigarrena! Ez. Ez da. Ez. Hau ez. Segatikan? Ez dauka flauta. Ez dauka flauta, bale. Eta azkena? Bai. Ezagutzen dezue. Bai. Eta zarpegi dauka? Gorria. Bejatorra da. Bai. Edo ez, edo aserretzen da asko. Ematen du aserretzen dela asko. Leka jaten dituela ematen du, edo ez? Bai. Leka jaten ditu, asko aserretzen da. Zeo gehiago, zer musu egiten dulo? Bueno. Jatorra. Jatorra? Ez, jatorra. Aserretzen ari da gureko. Michel, biran dago begira. Ez da ikuste. Baina ezagutzen aldezu. Ez. Orduan? Ez duk ez dakizu malak. Ba, horaki pizkat. Ez, badakizu zero. Zer jotzen dezu zuek txirula? Ono. Ez dut egin inoiz. Lehenengo aldia izango da gaur, bera ze ondo, lehenengo duguna da. Ikusiko dugu Michel musika biotzen. Eta gero gu saiatuko gea zerbait egitean. Xabi, fuerte. Venga, jo, batzen. Hau da, Bat. Ikusi mendizara, Euskalduna gara, Euskal Herrikoa. Listo! Txalo, bero bat! Marta,
Oso musika esperimentala, Oso esperimentala. Zeiru itzen? Martetarrak edo martistak edo. Estralurtarrak, bai. Zan dute, leka jaten dituzula. Askotan asartzen zarela, eta lo egiteko ere arazo batzko da. Bueno. Asmatu aldute. Bai. Bueno, guki allo hartu dugu, txoriak askatu dituenean. Hori da. Denok potxanduta geratu gara, Badakizue zein da nokerena. Galdera batzu dauzkagula zuretzako, prestatu ditugu galderak. Ba, Michel, sorte hon. Badut nire laguntzailean Hori da, laguntza. Aste honetako galderak, ea. Galdera. Astu naiz. Musika zen zuen txirula jotze. Bale, zertan zauden zapatillarekin? Bigarrena? Eta ondo jotzen aldezu. Dena jakin nahi dugula. Musu, agur, Michel! Ea, noiz ikasi ziluen txirula jotzen? Hoi da. Eta bigarrena? Eta gero pelutxeak, ea pelutxeak gustatzen zaizkizun. Nik pelutxearen ez, panpintxoak. Hori galdu. Hoi bi galdera oso gaina harremana daukatena. Jokerrik ez dut. Jokerrik ez duzu. Bontza. Noiz ikasi, nauzu isin etxeko bena kontatuko duk aleik ere. Zeren guk iral nila iz bosgerrena. Eta bi anaia, Matxin, Petxe, Luisi, Maiteja. Maiteja sortu zenean, nintzen etxe berri egin zuten lauentzako eta dena bukatua zen. Ni laurte berantago sortu nintzen. Eta Maiteja sortu zenean, egan zuen, abere saltzale batek, egan zuen, baduzue kontradantza, kadrilla, bi motil bidantza, txirolaria falta duzue. Eta hori, gure aitak kontatzen zidan, banuen $25. Zer egan duzu? Eta posible. Eta orduan, pentsatzen dut, bazen determinizio zerbait hasteko sortu aurretik. Informazio hori hor non bai gelditu zen da? Hori da. Eta bestelan, bigerena, zer zen? Ea, bere panpintxoa gustatzen zaizkizun. Bai, bestelan, nuke hori. Ja, panpin maite. Oso bolit. Politxaskoak. Badu izenik? Siberuan deitzen zuten kestuen txirula, kestuak dira maskaletan dabiltzan merkatari ibiltariakola, sikitatzen behititie kabaliak. Eta horiek bazuten maskaletan lehen guni gazten nintzalaik, hori. Eta nunbait xoroztailean txirula da. Hori ezagutuko duzuet, denek hemen pentsatzen dut. Madrilen entzun dut azkenik eta ondarribin beste iparalean galdu zen. Bai. Hori entzuten zan. Hori da, zorroztera. Egia da. Ez da larzen deitzen. Polita. Oso ona, Michel. Bakarren batek pentsatuko du efektuak sortzen ari gara, baina ez du dena berak egin du, Ez da tirapu, Leire Martínez, zure txanda. Claro, es que ja egin guztiarekin abertze egiten dudan nik, egia da ez dela nik berez berak aukeratutako kantuak dira. Zuk berez ez duzula ezer egin, esan egizu. Meriturik ez dut, ez txoriarena egiten, ez espaino, bueno. Berak aukeratutako kantu kutxunak dira. Eta gainera tartean, bere kantuak ere, badaude. Adibidez, ikusi berri dugu zure diska, eta bertan badago beretik natorri zeneko kantu bat, ezta? Bat. Entzungo dugu eta gero komentatuko dugu? Ale, ba. Beretik nato, ta behera nua, gora ez izana, ta betera nua, gora ta behera, lurrak ez da xola,
gogo burdinola, da borobil bera. Beheretik gogo bat bizia, lauaizetara zabaldu zazia, artearen gutizia. Behere gainezarri nahi. Oso polita, bai. Eta ze lagunak dituzun holtzan, Bigina, bigina moduan, eta hori nire lagun min batek gazkoindarra da, Bernaklu batek egin zuen musika, Jovien dizidan eta orduan euskaraz emaiten du beretin ator. Karo, zuk zure kantua aukeratu duzu, eta nik galdetuko banizu, zure kantuetatik gogokoena zein den, honekin gelituko zinake, edo baldago beste bat? Hor. Bakizu zein den, iezkia, datorrena. Egin gabe dagoena. Horein fabrikan dagoen hori da. Zen biztiak egin daude eta politak edo txesiak asuritzekoak. Baina zergatik orduan hau, eta ez beste... Ez dakit nonbait arrazoin aipatu ditut, Jean-Christian Glistaduru, Bernard Lubat, oro jazz gizon musikari ederra, lehenbiziko alian bere festival iminin zelaik landetako oianean zen, herria, eta kontzertua jendeik osdaintzuten oianean txartzeko. Eta, Michel, igoko ziren, baikuzu pinu ate handi horretan, eta Michel Portalek torriko denean, eta saxoforekin, zuk-txoriak eginarekin, eta nola posible, nik aur denbora umetz guzian, eta egin dudana, hor eskatu zidaten jenden aurrian egitia, eta hori poesia, nonbait da bide bat biziaren poesitizatzeko, horregatik nonbait begikeino bat egin diot kantu horren bidez Bernard Lubati. Ona. Ikusten ari naiz gustatzen zaizula kide edo persona bereziekin inguratuta sentitza musikaletik eta horregatik behar bada kaso ere zure bigarren aukerak eta palestinar errefusiatu baten kantua da. Ea ondo esaten dudan Aham Ahmaden kantua, Jarmuk izeneko kantua aukeratu duzu. Gainera badakit personalki ezagutzen duzutela, ez da? Nola topatu ziren zuen bideak? Itzen nien nintzen joan, bera txiru dugu lehio bat munduaren ikusteko eta munduan ikarazteko. Eta bera palestindarra bai, bena sortu da Jarmuk, Damasko ondoan den hiri handi bat, eta Bashar al-Assadak setiatu zuena. Eta gero urte batzuk guti balitz, Daeshek setiatu zuena. Eta berak erresistentzia egiten zuen, berbada ikusten da, zeren bideoak egiten zituen, eta pianoa ateratzen zuen bomben artean, nonbait, txesuntzituen artean, eta piano jotzen zuen. Honetan ikusten da gainera. Eta horrek iraulin ninduen, zeren gu denbora berdean, 18an hasi ginen migratzaileei batzarri egiten, harrera egiten, zeren endaian ikusten dira asko, ziburon ez asko, telebistan ikustia ez zitzaigun nahikoa. Orduan bai egiazko bizian, mena bai artez, Aham Ahmadekin egin genuen topo eta etorri zen Alemaniatik, zeren lortu zuen bere familiaekin Alemaniara, eta izugarriko topo izan zen, hartu zuen kotxea eta botainera join, eta no problem, dudarik ez. Michelek esan duen bezala, gaur egun Alemanian bizi da, eta halako kantu politak dauzka, Jarmuk. يا يرموك يرموك يا يرموك يا يرموك يرموك يا يرموك Gabiltza, unkitut adanak nik uste. Halako kantu eder eta ze irudiak. Gerraren erdian pianoa jartzea. Eta gelditu zen, bakizen, nuiz gelditu zen, horren egitetik, eta pentsatu joaitia, erresistentzia utzik, aur ikusten diren aurretaik batez, laiper batek kalitu zuen. Tortuan, pianoa aizirenean kantu ikasketa egiten kanpuan. Kaliturik eta bera urte batez utzi zuen guzia eta hori da egiazko bizia, omen. Nahiz eta virtuala dirudien.
Bueno, bai, arnasa ere hartu beharrean nabil, baina, bueno, 3. kantua aurkezteko gogoz. 3. kantu hau, igande honetan, aurkeztu barriko Xiru jaialdi horretan, entzun algo duzue, pastorala, ez da? Eta bineloa atera duzue, jadanik. Bai, bineloa. Izenez, orai da, gu gara lurra. Ekin. Orai da, gu gara lurra, izen duena unen da. Beno hori zuzenetik ikusi nahi baldin mauzuzue, badakizuen nora joan behar duzuen, eta orain zuzenekorako gogo alduzu, Michel? Bistan da. Bai, guk ere gerturatuko naiz gure gaurko laguna gurtzera, Katxalizu Izarreta, bai? Hoi da, bai. Hemen Tolosarra jartzen du, baino baki Getaiarra zehala. Getaiarra naiz, Eta esan behar dugu, ez da? Hoi da, bai. Gurasoen gandik datorkizu zure musikarako grina, ez da? Zure familian musikak badu musikariak zarete edo. Badu pixua, bai. Hasi zinen coverrekin, 18 urtekin, gitarra eta hortaz baliatuz hasi zinen coverrak eta egiten. Sare sozialetan gaina jartzen zen itun, ez? Hori da, bai. Konturatu gabe, iritsi zan dana, joan zan dana, sortzen? Konturatu gabe iritsi da, nik uste dut baitaren naturaltasun batekin iritsi dela ez, ez da ezer fortzatua izan, hori nahi nun azkenean, eta, bueno, prozesu berri honek ze karriko egun, ikusteko prest. Ari zara esaten, prozesu berri batean zabiltzala, nola ikusten duzu zure ibilbidea edo noraino iritsi nahiko zenuke? Bueno, nire ideia nagusia da album motz bat itea, baina, bueno, denborak esango du. Nolako izango den bidea, ez? Badakit gaurkoan sorpresarekin zatozela, eta hemen izango dugula, ez? Aurkezpen ofiziala edo, gainera Hernaniko lagunarekin, nik txikitatik ezaguna dudana, azalduko diguzu norden, aurkeztuko diguzu? Bueno, bea Beñat Kamio da, nahi babesea ematea aterri zait gaur, beak teklatua joko du, eta... Eske, atia ezaguna badut. Imanol, hemendik musu handi bat. Bueno, aurkeztu zuen gaurko kantua. Bai, gaur joko deten kantuak Hipomoea izena du, da lore bat gauez loratzen dena, eta, bueno, momentu ilun batean sortu zen kanta bat izan zen, ez? Bueno, egokia. Gabera ez dugu itxarongo, baizik eta gu arratsalde honetan loratuko gara, eta zuekin Katxalin.
Mila esker, Katiali. Mila esker, ipomo, Katiali, mila esker, benetan, etortzagatik, eskerrik asko bikote zurragarri, ez? Oso bolita, bai. Oso bolita. Eskerrik Leire asko. Martínez, mila esker. Eskerrik asko, Leire. Eta ari gara pixkanaka Michel Etxekopar ezagutzen, gehiago ezagutu nahi dugu, eta behar bada hurrengo lagunak sekreturen bat edo behar bada agian kontatuko dugu. Ja, Michel Bedaxagar, arratsaldeon. Laguna diozu. Orain arte. Ja, Michel, zuk... Esan. Baizi ere parte hon, arratsaldeon. Aizu, ja, Michel, zuk gogoratzen duzu Michel Etxekopar ezagutu zenuen eguna edo nola ezagutu zenuten elkar? Xuxen erraiteko ez dakit, hain nuzu ni hau zahartia eta hua uano gazte. Eta bai, preforsta maskarada eta hoien ungurian ezagutu nizun, bai. Pentsatzen dit, altzaiko maskadeli batez ezagutu nila Michel. Entzutia ban nizun, mena lehentze ikusi nizun han, altzaiki hilaltian, behan nahi petek ilan zen han, eta uano gazte zuzun, eta gazte eta enusente bai, eta hortaika minimatu uano batez jozu. Bena, ordian ezagutu nizun, eta hartu ere ze gano handia zin, eta txululatzeko, eta enego guaiken nahi nintzen to horrek uano bide egin hendik. Michel, esan diguzu gazte eta inusente zela. Nolako musikaria da, Michel Etxekopar? Nolako musikaria? Etzira, beti zerbait berri badu, bere ihizlari honek bezala badu kartusa hanitz bere sakola. Eta denetan, trebetar zema padu. Bena, nik hanitz maite dudana Michelen musiketan da txorriek ilan hitz egiten dilaik. Hori, handienek bezala, George Zanfire bezala, eta Michelek nonbait ezagutzen du beste gauza hanitzen gainetik txorien hizkuntza, menturaz. Eta hori da ni hauk ere borogatzen dit, bai eta gure aitzinekoek beren maisuak ziren txorriak. Edo Mauricio Elizalde, edo Chopal, edo txorria. Aizu, ja, Michel, barre artean esan diguzu, ez dela bat ere fidagarria. Zergatik? Fidagarria, ezakit bardin musika bat hasiko du eta beste batek ilan segituko, bena beti gatuak bezala, beti bezan kongainen erorten da. Hori badu, grazia hori, ez, espresari naiz, prefosta. Michel, zuretzat nor da Jean-Michel Bedaxagar? Michel, bakizu ofizio zer den, arotza edo errementaria. Arotzen, badirudi, ez inocente, ez zozo bena gogor dela, zurruna. Bena, berotu onduan, kaso, sumendia da. Efaiztoz ezagutu du, zeren askizarra da, efaiztoz ezagutzeko, kasik. Vulkano erromatarren arabera, bena, berak dion ezala, bala. Eta berotu ondun malgutzen da. Bena, berda, asko berotu, Joan etorriko labanak, Bai. Burdina behar da zinez berotu, gero lantzeko. Behartan ikasi, han ikasi dut. Okerra zuzen daite, bena ez bihurria. Bihurria, eta jentetan ere berdin baita hori. Bueno, biztan da elkarri adarra jotzeko oso zaleak zaretela, Jean-Michel, baina asko miresten duzue elkar, ezta? Bai, eta nik partikulazki estimatzen dut
Michelen eskuzabala, guk guai zahartu gira, edo zahartzen ari hasteko, eta Michelek beti pentsatzen guri, eta ateatzen gira algarrekilan, Michel arrotzekin, eta demora goxoik igaraiten segur. Hoi eta hoi estimatzen dut, bereziki. Eta niretzako da aldi oro ikastaldi bat bezala, bakizu, kantalia da peripezia, bena kotxean bidaia eta buelta, orduan bai, iztegi bat, gramatika bat, astakeri, ezolo bat, eta biztan da, bai. Basa, Michel Bedasagar, mila esker gaur gure sorpresa hau ematen laguntzearen, behin izan zinen hemen gure platoan, eta ongi pasatu genuen, nahi duzunean berriz ateak zabalik dituzula, mila esker. Baiet. Ari gira zede baten plantatzen, gure, bai, agur. Ara oso ondo, bera, badaukagu aitzakia, badaukagu arrazoia Jean-Michel berriz ona gombiatzeko. Eskerrik asko, Jean-Michel! Mila esker hau guztan, bai! Aio! Biba zuek! Biba zu, Jean-Michel! Eta gogora dezagun, Xiru jaialdia, apirilak, 7, 8, 9, sekulako jaialdi izango da. Ez denak etorri, erdia, bestela ingizentek egin, barkatu, Disko ere bai, Maialen, etxe eta buru. Beste erdiarentzat diskoa du. Erdia. Eta saria ere bai, sari zoragarria, eta fabrikan daukazun beste disko horrekin ere, pozik hartuko zaitugu. Gogotik zeren etxaun barkoxe gure iturrietaik, etxaun iturri badugu, etxaun barkoxen eta beste mundu bat, eta orain batzutan ahazten duguna, bena aleike zuei esker eta bardin ezagutzeko aukera duguna. Mil esker, Michel. Mil esker, zuei, Xavier eta Maialen. Eskerrik asko tortzean. Mil esker dikote. Eskerrik asko zuei ere. Oso ondo. Bai, aio. Orain Marta eta Leire utziko ditugu hortxe txoritxoarekin. Aritzire asko gustatzen zaizkio txoriak, ezta? Gustatuko ez zaizkio ba. Aritz Gamboa, jakingo bazen un Michel Etxakoparrek nola egin digun txoritxoen soinu hemen bere xiularekin, benetan? Hola, jaigu nintzen. Hori gu gara, Hori zen Arratsaldeon. Hori gu gara. Hori zen Arratsaldeon txorien hizkuntzan, Aritz. Arratsaldeon Xavier Maialen eta ikusentzule guzti hoi zuen txorien hizkuntzan egindako Arratsaldeon horren batera dauzkat hemen inguruan Jesukriston txoripila bereziki zozoak kantatzen ari dira aspaldi hontan desentean, badakizue elkartzeko garaia dutela orain, eta batak besteari nola deitzen dion. Ez dudana entzun orain dikan kukua izan da. Guk entzun dugu gaur hemen. Guk egunero entzun. Michelek egin digu, kukuaren ere. Egin digu, guk entzun dugu. Bai, balio du horrek ere. Balio du. Guk ere egunero egiten dugu kukuaren. Tarteka bai. Aritz, gaurko ze bideo prestatu diguzu? Bueno, gaur artilearekin lotura egingo dugu, baina badakizue artilea hile bihurtzeko lan egin behar dela, eta horretarako lanabesak baditugu Euskal Herrian aintzinatik datozkiguna. Hoietako bat, txoatile. Behintzat Lurdesek horrela esaten dio, eta esan ez bakarrik baizik eta erabili egiten ditu, artilea ari bihurtzeko. Ikusi zazue. Lourdes Okuntza naiz, Leitzekoa naiz, eta Baraibarren gaude. Erakutsi behar dizue txoatile, zer den eta zertarako erabiltzen zuten. Instrumentu oso polite da, oso garrantzitsua zuen bere garaian, eta aurkeztuko dizue zertarako ere gaur egun erabiltzen den ere. Txoatila aria egiteko, artilez aria egiteko tresna bat dugu. Nork egiten zuen eta ze garrantzi zuen ariak? Normalen emakomek egiten zuen. Baserriko emakomek edo gazteak ere. Artaldea mendira ematen zutenen, artalen zeudenen belatxoan, denbora aprobetxatzeko, aria egiten zuen. Gero, ja neguan, galtzerdiak, txalekoak, bufandak edo ja preste ukitzeko. Ari hau bazen oso garrantzitsua baserritan. Normalen baserri guzietan artalek izaten zien, orduan, erabili behartzen artilea. Batzuk iten zuen saldu,
Gero, beste batzuk egiten zuen etxerako prestatu, eta ja, etxerako prestatzen zuenak, orduan bai txoatile behar zuen. Txoatilekin lana egin aurretik artilea landu egin behartzen, ezta? Eta hori prozesu nahiko neketza izango zen. Zein zen prozesu hori? Bere prozesua izanen zen gutxi gora bera, uda berrian, ja eskilatzen den ardia, orduan, hile hori egiten zen, garbitu, prestatu, eta hori dena eguzkia behartzen. Orain ardezagun artile hori ongi prestatuta daukagun artile hori, eta azaldu pausoz pausu, txoatileakin nola sortuko genukeen ari hori. Aurrena, inbehar da pixko bat beresi, ze aria, ze artile guztik ez die berdinak. Ure beroan ongi garbitu, zikinkeri guztik jaure hortan gelditzen zenen, gero errekara jon behartzen aklaratzea artile hori. Horraztu inbehar da, eta gero kardatu. Eta ja beste itxure bat hartzen do, txoatilera ja pasatzeko. Ari guztia eta dena ongi garbituta zegoanen, egin behartzen ja dena luzatu bezala, enroskatu bezala. Osea, egin behartzen dena prestatu, dena liso jarri, orduan ja obiloak egiten zien, eta ja obiloak eginda, ja galtzerdiak edo eozin arropa edo egiten zien. Txoatilen prozesue ez da hain erresa. Bere teknika dauke, eta behar da denbora bat ongi prestatzeko eta ikasteko. Aria ja prest dagoenen, behatzakin egin behar da aurrena enroskatu, ongi sujetoa jarri, eta gero ja, azten da ja pixkaka, hilea luzatzen, eta beste eskukin inbertzaio lagundu, buelta ematen txoatilei, eta aldi berean ariari. Artilezko galtzerdiak, artilezko txalekoek zer daukate honetik? Artile ona duna da berotasuna zuzenean ematen duna. Adibidez, galtzerditan nabaritzen da, oso ona da, igual pertsonak zirkulazioa txarra duenak, ze artilezko galtzerdik egiten dizu korputzaren temperatura niurtu. Hotza badaukezu, beroa emanen dizu. Eta beroa badaukazu, hotza emanen dizu, freskotasun bat. Txoatilaren jiran eta bueltan ardiaren hilea ari bihurtu dugu. Horrela jose ditugu hotzaren eta beroaren aurkako gure jantziak. Eutsi herriari eta lotu lurrari. Ariz, benetan harrigarria, hain aspaldikoa eta hain urrunekoa tradiziozkoa ematen duen gauza batek, hotza behar duzunean, hotza ematen dizu eta beroa behar duzunean, bero horrek inteligentzia artifizialara ematen duia, Berez, hori da isolante hon batek edo aislante hon batek egiten duena, eta artilea oso ona da, bere horretan. Aislatzeko zer egiten du? Bere arien artean airea bildu. Eta aire horrek ez du kondukziorako efizientzia handirik. Hortaz, gorputzak sortzen duen berora egokitzen da horren azpian gelditzen dela. Aislamentua hori dakar bero gehiegi egiten duenean, freskatu egiten duela, eta hotz gehiegi egiten duenean epeldu. Azken finean kanpoko eraginetik babestu egiten gaitu. Eta artilea horretarako oso lehengai importantea eta interesgarria da. Pentsa etxe bizitzak egiteko isolante bezala erabili egiten dela. Eta orain ikusten dugun tresna, txoatila aipatu duguna, pentsa garai batean zenbat erabiliko zen, eta gaur egun ez dugu ezagutzen, Aritz? Maialen etxe guztietan zegoen, Artzai etxe guztietan bai behintzat, eta denbora zegoen momentuan edo tartean hartu eta jiraka aria egiten ibiltzen ziren. Etxeko Andrek hori egiten zuten eta asko ibiltzen ziren hortan, Artzaiek txabolan hori egiten zuten, eta horri esker aria eta ariarekin pentsa zenbat gauza egiten zituzten. Lanabes hori oso importantea izan zen eta duela ez asko arte, eta orain ere erabiltzen duenik badago. Adibidez, Lurdesen kasuan, berak etxean erabiltzen du, berak hartu du,
afizioz hartu du artilia lantzeko joera hori, eta berak erakutsi digu nola erabiltzen den. Ariz Gamboa, eskerrik asko gaur ere gurekin izatearren eta hain gauza ederra ekartzearren, bihar berriro gurekin eta bihar zuzenean San Mamesetik izango Gorritxoak eta Lehoiak final gozez. Denok elkarrekin San Mamesetik, biba Atletik, biba Osasuna, biba U eta biba zuek!